Kaixo guztioi. Bideo honetan erakutsi nahi dizuegu zein izango den lan fluxua ikastegietako kalitate batzordeek erabiliko duzuen aplikazio berrian zuen batzordekoak diren dozentiaseko espedienteen txostenak egiteko. Hasteko, ebaluazioa.ehu.eus helbidera sartu beharko zarete eta zuen LDAParekin logeatu. Gogoratu, EHUko saretik kanpo bazaudete, VPNaren bidez konektatu beharko zaretela. Behin, aplikaziora sartuta, egin beharko dugun lehenengo gauza izango da dozentias prozedura eta deialdiaren zenbakia hautatu. Kasu honetan, 16garrena. Behin, prozedura eta deialdia aukeratuta, bilatu botoiari emango diogu. Ebaluazioa programaren barruan gaudenean, ikusi ahal izango dugu nire ebaluazioak deitzen den atal bat. Atal hori, sartzen garen lehen aldian utzik egongo da. Oraindik ez zaigulako espedienterik esleitu. Batzorde bakoitzeko buruak esango dizue ze espediente egin behar dituzuen, eta horiek zuen ebaluazioetara eraman beharko dituzue. Horretarako, batzordeen txostenak atalera jo behar duzue, eta hor ikusi ahal izango duzue zuen batzordearen espediente guztien zerrenda. Hemen daudenak izango lirateke nire kalitate batzordearen espedienteen zerrenda. Suposatuko dugu, niri esleitu dizkidatela 15 eta 16 zenbakia duten espedienteak, eta beraz, aukeratu egin behar ditut, eta ebaluazioa esleitu botoian sakatu. Behin gure espedienteak esleituta, zerrenda horretatik desagertuko dira. Espediente horiek orain nire ebaluazioak atalean egongo dira. Bertara joateko nire ebaluazioak botoian sakatu behar dugu. Orain, ikusten duzuen bezala, bi espediente horiek nire ebaluazioak atalean dauzkat, eta txostena betetzen hasi naiteke. Txostena betetzeko, espedientea hautatu egin behar da, eta xehetasunetara joan. Ezkerreko aldean, ebaluazioa eskatu duen irakaslearen datuak ikusi ahal izango dituzue, eta beheko aldean, beharrezkoa den dokumentazio guztia. Denak batera deskargatu daitezke edo banan-banan. Dokumentazioa aztertu eta gero, galdetegia bete dezakegu, eskuineko aldean. Bertan, 1, 2 eta 3 dimentsioei dagozkien galderak aurkituko dituzue. Galdetegiko atalak banan-banan ireki daitezke, ero zabaldu denak botoiari emanez, denak batera ikusiko ditugu. Atal bakoitzeko galderari erantzuteko aldatu botoian sakatu behar dugu. Hemen erantzun beharreko galdera ikus dezakezue eta baita azalpen batzuk laguntza gisa. Galdera bat erantzuten dugunean gorde egin behar da eta ondorengo galderara joateko hurrengoa botoian sakatu egin behar da. Gogoratu, galdera batzuetan azalpen txiki bat ematea beharrezkoa dela. Kasu honetan, bai erantzuten badugu oharra hautazkoa da, baina ez erantzuten badugu oharra derrigorrezkoa izango da. Horrela, galdera guztiak bete beharko ditugu, eta denak beteta daudenean, itzuli botoiari emango diogu. Galdera guztiak beteta daudenean, balorazioa itxi botoia aktibatu egingo da eta honekin txostena bukatutzat emango da. Espero dugu bideo hau erabilgarria izatea ikastegietako kalitate batzordea osatzen duzuen guztiontzako, hala ere eskuliburu bat ere jarriko dugu eskuragarri, baina edozein kasutan zuen zalantzak honako helbide honetara helarazi ahal dizkiguzue. Mila esker.